Karismako bigarren domekia. Zenbat gustauko litzaigukeen Pedro, Santiago eta Juan egaz egotie. Jauna argi eta garbi ezagutzeko. Agian pentsa dezakegu dana arraza izan zala harentzat. Eta aukera gitxi izan ebela beren fedean zalantzan jartzeko. Badakigu ez zala horrela izan. Arek be zalantzak izan zituen eta ez gitxi. Jaunak gaur gonbidatzen gaitu bere haintza ikusteko. Gure fede historian non bera presentxe egitea dan. Batzuetan argitasunez, beste batzuetan modu ahulien. Tentaldiak izan eta aztebetera jainkoa gure ondoan agertzen da, bidea zein dan erakusteko. Gu, apostuluek bezala, bide bat egin behar dugu, alkarregaz, aitaen aurpegi ikusi ahal izateko. Ez da beti erraza, askotan gu kostaten jaku, gure eguneroko bizitzan, jaungoikoaren presentzia hori gure bizitzako une guztietan autortzen saiatu behar dugu. Taborren gertatu zan moduan, Kristo gure bizitzan era askotara itxuraldatu agertzen dan bezala. Bere berbia eta sakramentuetan urkoan eta behartzuen Kristinau alkartean. Jaungoikoaren presentzia etenbako da gure bizitza eta gure egunerokoan ezagutu ahal izateko bidea erakusten diuzku. Gaurko irakurgaietako protagonistak euren egunerokotasunetik urteten dira. Jaungoikoagaz alkarteko. Abrahamen bere etxetik urteten 3 apostolak taborrera egoten. Eta gu be aldi honetan, gure gauzetatik urten behar dugu, gure egunerokotasunetik indarrak berreskuratzeko. Une hau izin hobea da otoitzeiteko, une bat izateko, taborrena, gure batean jasoten dugun eta egunero bizitzako gai izan behar dugun deian indar barritu. Gure bizitzara itzuli ahal izateko. Taborren unea jaungoikoaren deia da. Eta gure bokazio eguneroko ekaitzen erdian sakondu ahal izateko. Guztiok jasoten dugun argia da. Gure fedea Kristoren pausoen jarraituz korpusten dugu, hartzainon lez bidea erakusten duzkuna. Oi jainko, zure zein maiteari entzuteko esaten duzkuzu, emoizu gure espiritori zeure berbearen janari. Gure barrubegiak argiturik zure haintza pozez ikusi da egun. Karismako bigarren domeka honetan gaur semeari entzuteko eskatzen duzkue. Hori esaten dau jaungoiko aita Kristoren bateon. Eta baita be gaur transfigurazioan. Kristino hauek eguneroko bizitzan adi egoteaz egiten da bezan oroigarri guztiek. Baina baita be gure iluntasuneak be. Hoize delako bateon emon jaken espiritua likatzeko modu bakarra. Jaungoikoaren erreinua, jaungoikoaren berbatik eregitea izatea. Jaungoikoaren berba da, sustrairik bakarrena, berbie aigoteko. Berba hori eta espiritu hori urkoa begira da garbiaz, ikusarazten duzkuena. Kristoren arpegi beraren haintza pozez ikusteko bidea dala. Jauna, eskaintza honek garbitu gaizala gure pekatutik, eta zalantu egin daizala zure fedunen gorputzarimak. Paskok jaiak ospatzeko gai izan daitezen. Opari buruzko toitzonek jaun berari eskatzen dutzogu, eskaintzen ditzagunak lagun dezaiola gure pekatuak ezabatzen. Toitzonek askotan ahazten dugun zerbait dakarku ora. Eukaristiak pekatu benialen parkamena dakarrela. Ez dugu autortu behar Eukaristia santu aso deikola horrela itxeko. Kristainoaren bizitzadan gorputz eta nimen santifikazio prozesu da eta horrela duintasen ospatzen dugu zan jaiak. Baina horrek bezan ez dago esan nahi geu konfesiora ez da baiar ez dugula joan behar garala, baina momentuetan pekatu mortalik ez direnak Eukaristia parkamena motentzo. Ikaslei bere eriotza aldez aurretik iragarri ondoren, benediz dira agertu dutzen mendizantuan.
garoi jakineien legea eta profetak ere autor lizanik, nekaldiaren bidez sartu behar ebala biztueran. Transfigurazioaren prefazio honegaz entzuten dugu barismoko bigarren domekean. Eta ez transfigurako zinoko jaien abuztuan ez, bakarrik hemen. Eta prefazio hauek zerak erakusten duzku. Harremana lagunduz, joan jakuzela gure haintzasko uneen argia posesko, besti juntasuna proba, oinazea eta iristen danean ez dezagun ahaztu, jangoikoak gurekin dagoan oraindik be. Horrexegatik jangoikoa Moises egaz Sinain, Elias egaz Karmelo, Kristorekin gurutzean, jangoikoa gurekin jarraitzen dagoala. Gogoratzeko honen aldi dala mendi santu honen erditzen. Igoera be mendi batetik egiten da. Bizitza pasinoa berpizkundia, Kristoren bizitzan baturik, kristinau bakotzaren bidea guri erakusteko. Misterioa intxagarriak hartu dugu zanok, eskarrak emoten dut txuguz jauna, lur honetan gogozela, zezeruk ondasunen jaubea egin gaituzulako. Azken atoitzonek Eukaristian parte artean egin behar dugun eskerriko kitza dala astu ezin jakun zerbait erakusten duzku. Misterioen txotxu horiek bai ordea, Kristoren bizitzaren misterioak, gu parte hartu dugunak. Kristoren misterioak eta sakramentuak esan nahi bera dauki. Horregandik parte hartzez da, ez da mundu honetan sakramentuen misterioa deitzen dire. Eta zeroan jasotako dugun zoritzaren aintzaren zati bat jasoten dugu. Kristinau baten benetako aberrie. Begiak zeruan jarri eta ez baditugu gure kristau izatea ideologiagaz, politiagaz nahaz daiteke. Eta kristinau eta era berezi baten otolikoa unibertsaltasunera deitzu da. Jangoikoen erreinua egiten daben guztiekin batzea. Bedenkatua jauna, barik, zure fedunak betiko bedinka sinoz eta gizu. Zure zeme bakarraren evangeleri loturik bizi da. Daitezala, arek apostoloi erakutsi utzen aintza gogo biziz bilatu, eta zoriontsu eskuratu dagi. Bedenkapen otoitzonegaz jauna gana garamatza. Gure bihotza bere erreinorantz zuzendu ditzan eskatzera. Zertarako eta soberako laguntzaz jangoikoaren maitasumendik urrunduz gaitezan. Eta horrela, aginduak osoki bete ditzagun, baina hori guzti izin izango da lortu, baina eta beste bakotza jangoikoaren graziara da egiten ez bada. Utako bakotza jaso dagoen jangoikoaren maitasuna praktikan jarten ez badago. Utariko bakotzak ez bada letra hutsetik bizi errez eta giza bizitzara pasatzen. Aginduak ez dira sama bat, mapa bat baizen, jangoikoa beradan altxorrera iristeko.